Bueno, Milán Gaya, Xabi Paia, Hugo Chávez zera, eta azmarrengatik hitz egiten ari zera J. Fuego. Bapatean, Espainiako errege Juan Carlos I de Peña, ¿por qué no te callas? Hitlerren semea da, Mantzur terrorista, Anker zapaltzailean beti busen pista, putakumea eta gainera fascista, Jakitzen aizure mintzatzeko maiaz, nunbait Venezuela bete da kanaiaz, berriz esango dizut, porque no te callas, Como un toro bravio, erantzun dit kanka, ta sorpresa hartu dut errat galanta, zu normalean lotan egoten zara. Hortarako etorria naizoneraino, no egotea obezearra joze joño, zure txorakeriak entzutea baino. Bordekeriak ere badauka morboa, ta honek esaten du gestutan mordoa, urrena gehiago edan Txileko ardoa. Lehen ere etzintudan batere kutxuna, eta hitz egiteko ze askatasuna, zuzera hemen gehiegi edaten dezuna. Hau ez inola utzi, inola horrela, akabo Espainia eta Venezuela, dibortziatuko gara Elena bezala. Zugitz egiten dezu nimitzeko xedez, eta da disgustua eman dezuna Txabez, berriz esango dizut, isilik mesedez. Porque no te callas, hazelako broma, porque no te callas, hartuko duzona, aterako dizute, bai erregetona. Ontara etorria naiz Venezuela aldera, noiz isilduko tedan hori da galdera, cabron de mierda noiz bai isilduko altzera. Bale iziliko naiz Espainiago ero, baina adi guztiak bazterrean bero, horrakea botatzen hor gauza papero. Lehenengo elkarrizketan oso garestia, Zapatero alboan, hau ez da ezkia, ez den isildu gaitan, ekarri whiskia.
Isiltzeko mesedez etzaidazula esan, zapatero hor triste baino ezin da izan, jada aurpegia dauka zapatilan gisa, zapatilan gisa.